Kaixo, Koldo! Kaixo geni. Zegoz. Ondo. Ondo? Bai. Jo, soluzioa itezian zu etortzea benetan. Bai, postekoa da. Koldo, komunikamunuan ikusi zaitugu komunika egiten lasterketetan nola hasi zinen komunika zaletzen. Bai, ni aspaldi hasi nintzen, no? 15 urtekin hasi nintzen ni lehenengo lasterketa egiten. Orduan San Silvestrea korritu nuen 15 urtekin, eta gero ja 16ekin, hemen Donostin Behobia korritu genuen. Nola gogoratzen duzu lehen San Silvestrea? Bueno, ondo, ez? Hor azkenen kuadrillako katera ginen, eta, orduan erronka bukatzea zen, eta lortu genuen, eta gero poliki, lasterketetan sartu, eta gaur arte, ez da. Gainera kuadrillak, babes hori bazen uten zuen agotean, ez? Bai, garai hartan azkenen hoixe zan, ez? Danon artean ondo pasatu, aste barrun pixka bat korrika egin, eta gero, lasterketa egunen, bakoitze bere egiten genuen, algenun bezala, eta listo. Koldok, zertan kokatzen da, korrika egiteko garaian, zer bugu bilatzen duzu? Guain azken aldi, maratoiak egiten ari naiz batipat. Momentu honetan 25 maratoi ditut eginda, asfaltokok, eta asko gustatzen zaizkit maratoiak korritzea, ez? Niretzat hori bukatze hutxe, ekintza polite da, eta hor guztua sentitzen naiz. Nik ez dakita esako maratoiak gogoz, baina aldea egongo da adibidez San Silvestre edo Behobia batekin, ez? Bai, hori da, ez? Azkenen Behobia hurrengo aste honetan bertan izango da. Aste honetan hori da, eta hemen ere etorriko gea, eta gero hemendik 3 astea Donostiko maratoia izango da, ez da? Azkenen aldatzen da nagusie distantzia da, ez? Beasaingo San Silvestre 9 kilometro inguru ditu, Behobiak 20 eta maratoiak 42. Orduan, bastante iraupenen diferentzi handia dauke. Behobia koguitzeko zer eduki behar da kontuan? Entrenamentu, ez? Nik uste dut garrantzitsuena, ondo prestatuta etortzea dela, ez? Bai Behobiara, bai maratoira edo San Silvestre. Azkenen gero bakoitzek gure helburua jarriko dugu, gure zenbat denboran egin nahi dugun, baina jakinda behintzat zenbat entrenatu dugun eta zertarako prest daukagun gorputze. Prestatu behar da, maratoi edo lasterketa bakoitzak bere prestakuntza daka, baina nekaragia izango da, batez ere ez fizikoki baina esan ere konstantzia hori, ez? Hori da, azkenen asfaltoko maratoietan hori pasatzen da, ez? Entrenamentu luzek izaten die, askotan bakarrik, eta orduan, ordu dexente pasatu behar die asfalto gainen, eta bai lesio aldetik, eta bai, askotan buru aldetik gustora etzoazen garaien, horri buelta ematen jakin bertzaio. Baina, azkenen hori da ondoren ere satisfazio hori ematen dizuna, ez da? Zuri tokatu zaizu alakorik? Bai, egun txarrak danok izaten ditugu, eta askotan tokatu izan da entrenatzea atea, eta esatea, gaur etxean noa, ezin dut gehiota. Eta nola ateratzen da ez dakite esan frustrazioa edo ez, baina nola ateratzen da joiloetatik. Nik uste garrantzitsuna frustrazio hori ebitatzen saiatzea dela, ezta? Lehenengo jakin behar duzu zertarako gaizean,
eta horrekin ja frustrazio hori neurri handi baten ebitatu dezakezu. Helburu oso ambizioso jarri ezkeo, orduan etortzen di askotan frustrazioak, ez? Gero lasterketak ondo eta gaizki ateratzea daude, baina, bueno, nik uste dut behin jakinda non dagon bakoitze, ondorengo frustrazioa ebitatzea dagola. Frustrazioa ez dakit hitza hundie iruditzen zait gu bezalako kirolari herrikoientzako, ez da? Bajoia, igual. Bajoia, hori da, bai, nik hori esango nuke, bueno, lasterketa gaizki ateratako garaien, danoi atera zaizkigu asko gaizki, bueno, urrengon pentsatzen hasi eta urrengoa hobeto aterako dalakon. Eta gero lasterketa batean ez dago dena zure esku, ez? Bueno, korrikako kasun igual bai. Bai, nahiko individuala da eta azkenen zure hankak dior gaientzen direnak, ez? Eta zure hanka eta gorputze baldin badoaz, bai, norbean esku dago nagusiki, naiz eta gero eguraldik eta eragiten duten, baino, bai, norbea ondo prestatuta egon ezkeo, gauzak normalen ondo ateratzen die. Zer da korrika zuretzat? Hombre, nere biziko parte handi bada, eta lana ere, horrekin lotuta egiten detenez, bai profesionalki eta bai afizio aldetik, asko lotzen nahon gauza bada, ez da? Dena bat dakazu, ez? Hori da. Behazaina agakatu ez, eta agopa dena bat, kirola agopa dena bat, nola zautuzten nu agire kirolak. Bai, hori sortu genuen 2010-en iriki genuen, batipat, erropa eta oinetakok eta saltzen ditugu, bai korrika eta bai mendin korrika egiteko, eta esan bezala nere biziko parte handi bada, ez, korrikako mundu hori, ikasketak ere hortara bideratu genituen, IBF eginda, eta Beste bat, eziketa fizikoko beste bat akago. Bai, gaur egun jende asko dago ja egin duguna, ez? Beste izen, ez? Hori da, bai, Euskal Herri mailan Gasteizen bakarri dago, eta antxe egin da, bai. Zer eman duzu karrera beak? Hombre, azkenen formakuntza ematen dizu, ez da? Alaren ikuste dut formakuntza hundie gero egunerokotasunek ematen dizula eta zure esperientzik ere bai, ez? Guk azkenen norbera kirola egitek ematen dizu, jakitea egun txarroiek nola pasatu, egun honak nola disfrutatu, eta, esperientzik ematen dizu askotan, jakinduri hori. Denaren helburua izan diazu, baina gogaberak ere izango dira urte hauetan, esan nahi dena bat mantentzea erresa da. Hombre, gaur egun ez da inerresa, ez da, dana internetez eta dena ez, baina, interneta oso eskura dugun hontan, eta nik egizan, gora berak izan ditut, noski, denak bezala xe, ez da, holako negozietan pasatzen den bezala, baina zorionez esan berde da hori, klientela oso fidela dauketela, oso fijoa dauketela, eta, beraiei esker, denda ondo doala, ez da. Gainera hori, gaur egun ere kirola egitea oso modan dago eta jende askok egiten do, eta orduan, horrek ere laguntzen do. Gauzak saltzeko ere asko informatu behar zea, zero pasaldu, ze preziotan, taiak. Bai, netzako horre lehen hau esan dako, ez da azkenen norbera kirola egiten, ez nik korrika egiten detenez, eta nik ere erropa hori probatzen dut, oinetako hiek probatzen ditut, eta gero gomendatzeko garaien, laguntzen du horrek, ez da? Zuk bizi izan dako esperientzi hortatik, jendeari zer gomendatu, eta zerrez gomendatu ere, garrantzitsu izaten da. Mendila esteketetan parte hartu duzu.
Bai, hor ere astakeri batzuk egin ditugu. Abai, astakeriak. Aizkorriko maratoiak, Tolosakoa, Leitzako mendi erronka, Eumillak, kilometro luzetako lasterketak. Ez dut aldea jarriko zergatik bat mendia eta bestea laua euritik, baina gauza berdinak ez dira eukitzen kontutan, ez? Ez, asko aldatzen da. Azkenen, zuk esan bezala, asfaltoa laube da eta modu batera entrenatzen da, eta aldiz mendiako, mendira gehiago jun behar da, aldapetan entrenatu, lokatzetan, harri arten, eta entrenamentu aldatu egiten da. Koloba, mila esker etortzea gaten. Zuri, eta beste bat arte. Milaluko diago muesoa unero. Hori da. Ueneko zela. Agur. Agur.